beti saltsaren batean sartuta. Beti mugan dantzari. Eta bisitariak muga horiek norainokoak diren arakatuko du bi egunez. Bi egun, Mikel Goñirekin. Hierro, mutilak. Arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, gizon. Zer da? Ongi alaiz, Mikel. Ongi, etxea, oantxe, uduritzen hasia. Zer ba, partidua Partidu gatik. batik, claro. Bai, Enkiste presiazioak hemen, Bai, Bai. Oño. Zer gizado? Ongi? Ongi. I, buñueleraino etorri gaituki, zuek ikustera. Zuen, oidak afizioa, oi. Bi ordu? Bi ordu pasatxo. Bi ordu pasatxo. Hada afizioa, hau. Suabe, Goxo, Ze afizio. Bai, gure, ala entzina juk, Potxondo ere. Ongi. Bueno, zerra izate, takoa jartzen? Bai, bixot. Azeitan, azten du festivala, lehenbiziko partida bengo azteok. Eta edo gu biharrena. Jendea biltzen duzu, Bai, generalin, bete. Bete ez, bino... Gainera, Garen bosten do. Gainera behar bada krisi hau zuentzat ez du gaintxarra izan? Guetzako ona, aitzona. Bai, udaletxek eta presupuesto eskaxa dute eta guetzako bateo dute generalin fijo bat, eta gero igual guetzako takila, hori dugu. Generalin, baita, beruentzako ere hobekio. Eta jakina, lehen Irujo eta Imar eta Xala eta eramaten zituzten leku askotan, orain aurrekonturik ez, eta orduan, ba... Hoxe. Ba, eta guetzako, aitzongi, haber, krisi hau beste labor bat dut irauten duen. Ez aldi giraungo. Beste lateno kakatuko. Bai. Bueno, bai. Bueno, kafe pixka bat, ekarri diat. Joi, hostia. Iri gustatzen, zai, partidaen aurretik kafe pixka bat hartzea. Bueko, hauela, ostra. Kafe pixka bat. Minio, hartu darko diat, botinero bezala? Txarragoak izan dituk. Bai pentsa. Bueno, denontzat baduk, Bai, alik ez dago, txeok hemen? Ba, enpresa honetan dentik bat zeok. Egu herri joan nuk, egu kolombiano bat ere, han, dentik ama dugu. Bai. Ene. Kolombiarra, oina. Gainera, hori bezala duk. Delantero, zaero, leku guztietan jartzen ditek. Ia, kafe pixka bat. Iñaki. Somos los rentables de la empresa, tú y yo. Eskerrik asko. Orain berriz ere otxandorekin. Koe? Mikel? Bai. Hainbeste urteren buruan berriz ere otxandorekin. Bai. Hau guztu ebiliko dugu gurekin. Seguro gainera. Guain zaero bezala nauzi. Eta pasaki gainera. Bizko kontra inezke deneri. Amagoz egun itxin, kastigau. Enpresako nagusia hau izango du, Iñaki? Burkasoi, Marko. Beti elkarren kontra ibili beharko duzu orain? Momentuz bai behintzat, Momentuz bai. Bat aurreko kapoa eta beste atzekoa? Kapo ez da egiten, bai. Momentuz zintzat ala gabiltza, bai. Asko kamietzen aldira gauzak, Iñaki? Enpresa hundietatik ona? Bai. Bastante. Un poco de café? ¿Queréis? ¿Un poco de café? No sé si es café de Colombia, pero bueno. De Colombia se me ayuda. Mikel, hombre, joder, otro conquistador. ¿Qué tal? Quiche. Bien, ¿y tú? ¿Estamos bien o no? Bien. ¿Tienes ofrecer Gatorade ¿Un poco de café? un poquito? Creo que queda. Poco, Bueno, ¿qué tal te llevas con Mikel? Bueno, fuera de la cancha, muy bien, demasiado bien. Sí. Todo dentro de la cancha ya es diferente, ¿no? Demasiado parecidos en el genio, pero... ¿Y nos engancháis? Sí, hombre, hay que engancharse, ¿no? Si no, hay que tener sangre para jugar. Zein izan dukik, otxando umetako laguna duk, baina otxando zaparte hola pilota munduko lagunik handiena? Ba, asko izango ditut, ez hola jendoenak eta zezeaga, Josemari zezeaga, tipo elegantea. Eta ero... Baduk harremanik oraindik? Bai, nola, noizen behin ikusten gaitu. Bueno, eta ero, Etxaniz, gai arteko,
oik, Patxi Eui, oin kriston harremana partido asko joaten ditugu, udan da, Oskar Lasa, askotan partido jokatu eta faltzen gaituk Fernando Goñi, Eulate... Ez giro hona duzue. Aditzona. Aldatu asko, gure garaitik pilota, eta ez dela honbeste pilotak eta... beste... Netzako nikapotik ikusten dut eta asko aldatu da. Materiala ere bai? Asko. Iri lehenko Zipriren aiek gustatzen zitzaizkien gehiago. Oain, harako Zipriek ateizkero, segun askire hor primeran dauden asko entzuteko jogatuko. Eta segundan daudenak asko debutatu ez. Nire, denbora galdatzen die eta... Berez errango duzu, Sobera egi, erte ditu dila bineo, nire iritzia da. Ze kamisetarekin abil, Mikel? Etxetak, nik beti urri joatzen dit, eta hotxan hori ez ditu, eman oinik gorri. Ze, eskaxa edo? Ez, baina... Garrido jartzen dut, tapatuko. Eskerrak. Bestela izena hartuko dut eta. Bestela, kriston izena hartuko dut eta ez dukuna. Iba pidiéndome a meses, lleva pidiendo. Y al final le dije, venga, pues libre de la tele y te voy a regalar. Si la tendrás que firmar. Luego cuando la lave y eso se la firmaré, dice que la va a marcar ahí en la habitación. Oye, con un amigo y un compañero que haga falta, ¿no? Y más como es Mikel Goñi. Oye, pero le vale, Hombre, tiene un tipo... Me queda mucho mejor, además. Para que luego lo critiquen, La L, Que quede bien claro que es la L, Mikel? L. La L. Un poco embuchada, pero L. San Anton eguna handik iro ospatzen dute buñueldarrek. Musika, barrakak, sufesta, pilota. Eta pilotazaleek Goñi dute amu nagusi. Partiden tartean, herriberan hain ohikoak diren hortuariak ez, ostruka haragiz egindako pintxoak banatzeari ekin diote. Bueno, Goñi. Venga, partido en una. Esperantza en el baño, ¿ves? A ver. Segi. Ni, ara hemen botillo bezala. Basta, hori. Izotza zuten momentu bakotxien da pausu bakotxien nahi doan moduen bizinazni zure zankala sotara Eso que me cortéis os regalo un número para el sorteo de balneario. Merino lehenak 76 partida jokatu zituen iaz. Titinek 74, Aimar Olaizolak 72. Kopuru horiek oso atzean utzi zituen baztandarrak. 102 partida jokatu zituen Goñik iaz, 97 igaleenean. Aurten, 120 heltzea du helburu. Aspaldi geratu zen Mikel Goñi, enpresa handietatik kanpo. Baina jendea erakartzeko ahalmenari, ikusmina piztekoari, eutsi egiten dio. Eta berak ondotxo daki hori baliatzen. Egiari zor, partida ez da oso ona izan. Baina gaur ere egin ditu Mikelek, bospasei 15 harrigarri. Bisitariak ez du egundo ikusi, pilotari ezkerrez, besagain, halako abiadura ematen zion beste pilotaririk. Indarrari eutsi egiten dio. Eta genioari ere bai.